bizitza daundiena dinamikan, eta goizian, amabitan, alderri derreko pentsionisten asamladak, asamblada burutu du eta ondoren manifestazioan irten dira, hainbat parada egin dituzte eta horietako bat diputazioko eraikinan izan da, hemen Gipuzkoa plazan bertan. Arratsaldean, bueno, ba, hemen Gipuzkoa plazan bertan baita ere, Erneko kideok agerraldi bat egin dugu, justo hotel berri bat eraikiko duten leku berean, salatzeko aurreko ikasturteko maiatzak batean egindako ekintza baten harira, hotel baten okupazioaren harira, ba, nolabait jasatzen ari garen ondorio judizial eta polizialak, eta berresteko ba, turistifikazio prozesuaren salaketan jarraituko dugula. Eta, bueno, aipatzea ertzantza etorri dela, eta, bueno, bain bat gazte eta kazetarien txukatu ditula modu oso txarri da. Eta, horren jarraian, askeguneko kideek erabaki dute etxean egingo zen hitzaldia hemen bertan plazan egitea, eta askeguneko, Donostiko askeguneko kideak izan ditugu haien esperientzia kontatzen. Eta, guaintxe bertan, ba, bertan gaude, asamblada astea izan.